Bueno, ikasle golako maila utzita ez dakit beste guztik zein beharko deun, ez da? Bueno, esan dut albiztur oso lotuta daula beti soinukin, soinu esate deunen lehenbizi, soinu txiki etortze zaigu gogoa, baina albizturre dauken beste partikularidade bada, hortane aberatsa dela eta soinu txikiz gain, beste modalidade batene eman dula herri honek, ez da? Eta kaso hontan, Espainietako soinuz aigea. Nik uste Espainietako soinuz itzeke baldin badu herri hontan, danai nahi gabe lepoa pixkat area okertze zaigula, ez da, azaola aldea. Izane, ze esan, ez? Nik uste neone behintzat memoria dauketeneti herriko festatan, beti izan dien landatarrak, bi Markos eta Aitor, Espainietako soinukin, erromeria alaituz, zer esan, Markos bea 5 urtekin mutikozkorra zala hasi zanetik, bai ostatu azpiko karreapen, bai bidanin jaialdi eta txapelketatan atu ondoren, horrek irikizizkion pixkat, bai arrate irratiko, baita ETB-ko atek ere, ezta? Eta geroa ere, albizturko aho soinua izeneko disko bat ere, atea zutelaik geozti, kontaezinezko plaza pila indituzte, eta gaur ere, olakoxe erromeri egun baten, ezin zuen faltatu landatarrak. Mesedez, jasoitzagun txalo bero batekin, landatarrak. Espero eta ongi bazkaldu izana, eta hasi baino lehen, mesedez, txalo bero bat, gaurko festa hau antolatzen atxuien guztiri, Bueno, 36 urte pasatu die, albizturko lehendabiziko aho soinu txapelketa izan zanetik albizturko frontoizarren. Orduan, ilusiokin etorri ginen eta gaur ere ilusiokin gatoz. Beraz, zuen gustoko izaten da gure saioa. Haupa, Markos.
Hori, hori! Haie! Eutxi, eutxi! Azkena, azkena! Hapa! Bueno, txalo bat, dantzari dire, txalo bero bat,